Eta gaurko gure gonbidatuek ezagutu zuten gertutik eta badaukate, bai berari buruz zer esana eta hausnarketa asko egin izan dituztelako eta egin izan dizkigutelako. Beraz, gaur hemen izango dira gurekin, zalantzarik gabe, biba Juan Luis Zabala eta biba Juan Cruz Igerabide. Kaixo, arratsaldeon. Eseri lasai. Txalo badioi, arratsaldeon. Eseri lasai. Tira, ongi etorri. Hori da. Zer modu zaudete, ongi etorri zelate? Bai, arazori gabe. Zuek pertsonalki ezagutu zenuten Mikel Laboa, zuk Juan Cruz bereziki. Nolakoa zen gertutasunean? Bueno, goxoa. Nik ezagutu nuen batez ere bere azken aldian, umetan ezagutu nuen, baina kortina batzuen atzetik, ensaiatzen egoten zirenean gu seminarioan gu sartze ginen, eta kortina batzuen atzen egoten ginen. Baina gero harremana izan nuenean, berarekin oso gertukoa zen, ez zuen artistaren distantzia hori eta horrelakorik ez zuen jartzen. Oso etxekoa bezala tratatzen zinten. Eta nortzen, zuretzat, Mikel Laboa? Nire gaztetako imaginario kulturalaren atal garrantzitsu bat zen, hasteko, bai musikaren aldetik, baina baita ere poesia berak kantatzen zuen poesiaren aldetik. Eta gero, bere trajektoria pertsonala ere niretzako eredugarria izan zen. Egin zituen zenbait gauza, bere jarrerak, bere iritzi, niretzako erreferente bat izan zen. Juan Luis, zuk ezagutu zenuen, zu berriako kazetaria zara, kulturan aditua eta Mikel Laboarekin lana egitea. Tokatu zitzaizun, hartzeri buruz hor aritu zineten idazten, bestea beste? Bai, hartzerekin batera Jesus Hartzeren biografia idatzi nun, hartzeren Joseren enkarguz, eta elkarrizketatu beharreko bat Mikel Laboa zen dudarik gabe. Eta bai, elkarrizketatu nun, baina elkarrizketatu eta geroko egun batez gogoratzen naiz. Egun batzuk geroago, igande bat zen, ni etxean bakarrik nengoen, ez nukan zer egin apartekorik, nahiko lasain nengoen, eta telefonoa jozu. Eta San Marisol. Mikelen emaztea, gaur egun alarguna dana. Eta deitu zidan, Mikeli buruz Mikelen adierazpenak, nolabait zuzendu egin behar zirela, eta gauza batzuk txukundu behar zirela, eta junitzen. Eta Marisolek berak zeukan prestatua, nola jarri bat ziren Mikelen hitzak, ez? Nolabait, Mikelek egiten zuen bere lana, egiten zuen bere musika, egiten zuen bere kantuak, baina berea etzan esplikatzea zer egiten zuen. Horretan Zumetaren pare-parekoa zen, biak igualak ziren. Zumetak esan izan du, kuadroak esplikatzea kalte egiten diola pinturari, eta Mikeli ere ez zitzaien gustatzen, ez zitzaien ateratzen horretaz hitz egiten. Eta goratzen naiz hori, Marisolekin egin nula nolabait elkarrizketa, eta azken finean Marisolek esplikatu zidala Mikelen ikuspegia Jesusi buruz, eta bitxia da egun hortan, realzale gogoratuko dira, jo nintzen kotxean Realaren partida entzuten. Eta justu bukatu zen Mikelen Etxeparera iritsi nintzenean. Orduan, gedatu nintzen, bakizu, 30 minutuen ondorengo luzapena, hori, pentsatu entzungo diat hemen kotxean, bukatu arte. Reala bita utzi irabazten ari zen, luzapenean 2 gol jaso zituen, Villarrealen kontra, eta enpatatu zuten bukaeran. Orduan, jo nintzen, orduan etxera, egin genuen saioa, Marisolek eta bio, pixka bat Mikelen ikuspegia zeintzan, txukun jartzen libururako. Eta, Mikelan zebilen, eta izaro bere semea etorri zen, eta goratzen ez komentatu zutela Realaren partidua, esan ez bezala, ez dakiz justu zer esan zuen, baina, estos son tontos, edorako zer esan. Nintzen komentario erabat, arrunta, erabat gizon normalarena, ez dakit. Inolako, Juan Cruzek esan duna, ez? Etzukan inolako distantziarik, bera horlakoa zen, eta etzun inolako disimulurik edo. Eta neurtu daiteke Mikel Laboak egindako ekarpena? Ez dakit, ekarpenak neurtzea zaila da. Niretzako, genik herri txikian nintzenean, Loiolako herri ratioan entzuten hon Mikel Laboa, Lertxundi eta Leterekin batera.
Eta nik uste beste euskaldun askorentzako bezala guretzako dala gure parte bat hor dagoena, eta ez dakit, naita ere ezingo genuena kendu, ez. Gero Mikelen kasuan esango nuke bereziki, leheno aipatu ditudan beste kantari horiekin egin duen bideaz gain, konektatu dula belaunaldi berriekin beste modu batean, ez. Ez dut esan nahi besteek ez dutenik konektatu, baina esango nuke gazteek pentsatzen dut ezagutzen dutela ezagutzen dutela Lertxundi, baina ez da oso cool, ez da inkul esatea gustatzen zaiela. Eta lauak lortu du, nolabait esateko onespen zabalago bat gazteen aldetik, ez. Juan Cruz, hori horrela da? Lortu du Mikel Laboak gazteen artean ere, esan duen bezala pixkat, cool izatea edo onespen hori lortu du? Bai, zalantzarik gabe ikusi besterik ez dago, geroztik eta bera kantari aritzela ere, gazteen rock taldeak eta nola jotzen zuten beraren gana, eta nola zeukaten elkarrekiko harreman handia. Hortaz aparte, musikari gazte klasikokoak edo esan genezaken gazte horiek ere, gaur musikenen konposizioa ikasi dutenak, eta egin dituzte Laboaren musiketan oinarrituta gaur egungo musika klasikoko piezak ere. Alegia gazteen gana iriste hori alor askotakoa da. Eta gero ikerketak egiten ari dira baita ere unibertsitatean beraren obrari buruz, bat baino gehiago egin dira, bai tesiak edo baita ikerketa monografikoak ere, master ondorengo lanak eta bar, orduan. Iritsi da. Eta zer da, zuk adibidez Mikelen gandik gehien miresten zenuena? Neri asko gustatzen zitzaidan zera, ahotsa. Gaztetan dik, 15-16 urte nitula ahotsak harrapatu ninduen, eta ze letra kantatzen zituen ere bai, baina Amonatxoaren kanta, esan garai hartan guretzak gu, pixka bat iraultzaile bihurtuak eta horako kanta iaia erlijioso bat, baina haren ahotsean beste zerbait bihurtzen zen. Horregatik, ahotsak bazeukan letraz haragoko irakurketa bat egiten zion. Bai tradizioari eta bai kantatzen zuen guztiari. Eta horrek harrapatu ninduen da segitzen dut hori sentitzen berarekin. Juan Luis, ez doka 13 emankorra izan zen, eta zer zen Laboak eman ziona ez doka 13-ri? Ez dakit, azkenean izan zen kantari nagusietako bat, ekarri zituen kantu zaharrak, kantu tradizionalak, gaurkotu zituen edo eman zituen, eta kantu berriak egin zituen, eta gero lekeitioen ere, bai, hiru alderdi horietan ibili izan, 3 alderdi horiek landu zituen, eta baita ere ekarri zituen kanpoko gauzak, kanpoko poeten lanak musikatu, eta nik uste garrantzitsua izan zala. Bere lanarekin obsesiboa zen, Juan Cruz? Hori Marisoleko beto esango luke ez, baina nik harreman pixkat izan dut, baita ere geroztik Marisolekin gauza batzuk ikertzen eta bar da. Obsesiboa baino gehiago, perfekzionista oso. Naizta gero, jende aurrera ateratzean ematen zuen iaia improvisatzen aizela, Nuke esango, bai. Baina izugarri lantzen zituen detaile guztiak. Askotan esaten, improvisazioa dirudi, baina improvisazioa ez da inoiz zerotik hasten, ez? Improvisazioak ere landu egiten da, ez da? Bai, kasu honetan bai, badira beste estilo batzuk, baina kasu honetan detaileak asko landuak ziren, eta gero ateratzen zen da. Aprobetxatzen zituen baita ere gertaera, momentuko tontakeria, gauza egiteko, txiste bat egiteko, ematen zuen orduan ari zela. Esaten du Jon Valverdek, berak proposatzen du, esaten du, behar badauker dagoela, baina berak lotzen du Laboa Txilidarekin eta Lete Oteizarekin. Esaten du, Laboa eta Txilida intuizioa zirela, intuizioa agintzen zuela bien sormenean, eta Lete eta Oteiza berriz, nolabait egiten zuten hori beti sartzen zutela, arrazoi
batzuen barruan edo helburu edo testu inguru baten barruan. Laua alde hortatik zen espontaneago edo intuizioari emanago. Espontaneoa, lekeitioak ez zirela improvisazioa. Ja, lehenengo aldiz gogoratzen azentzune banean oso txikitan, esaten ean, bueno, ama, hau asmaten dago einala, ez da? Baina gero konturatzen zara egia dela, azkenean geulek itxon zelan berbaitzen dugun, horren soinua irudikatzen dagoela, eta alan dela. Bai, konturatzen mazaten entzuten musu, eska holan da. Abesten ez, hitz egiten dugu. Oso berezia. Eta ez toka mairun hasiko zen esperimentazio horiek bizitzen behar bada, ez da? Garaiaietan taldearen babesean ere bai. Bai, bueno, hartze ere esperimentazioaren oso aldekoa zen, eta giro hori bat zegoen, ez? Hau da, nolabait sustraietatik, askotan esaten duguna, oraindik ere esaten jarritzen duguna, ez? Sustraiak galdu gabe, gauza berrietara zabaldu hori ez doka Mairuk ekarri zuen ona, ez? Gerra ondorengo garaian. Eta diskoak atera zituen hainbat eta hainbat disko, bat 3, 4, 5, 6 izen bereziekin, 13. ez? 13 saltatu egin zuen, ez toka 13gatik. Zein da zuentzako, hau ere galdera zaila da, baina Juan Cruz, disko bat borobilena, zuri gustatzen zaizuna, behin eta berriz jarriko zenukena, zein da? Behar bada, bueno, bat 3 izan daiteke, edo pieza bat, nik nahi hau, lehen pieza esan dezu eta zeitun etorri zait burura Gernika. Zergatik? Bueno, Gernika hor lekeitibak hor badaude, hor hartzen du herri baten karrasia. Eta uste, danok identifikatzen gara, karrasi horiekin, eta herri baten mina hor biltzen ditu, herri batena eta aldi berean unibertsala dena, mina. Violentziaren, gerraren, bomben, hor, eta harrigarri dago, esaten duena baino gehiago, indar gehiago dute bainikan garrazioiek. Barren dikatetzen dira. Juan Luis, zuk zer diozu? Diskoa eskatu dugu, lehen da bizi, gero abestira pasatu gara. Zuratzen 4 edan, bueno, laboa irudikatzen, laboa suge bat bezala irudikatzen duena, 4, 5 da edo, ez nahi seguratzen. Atze urdin hori duena, ez da? Bai, bueno, hor dago martxa baten azken notak eta hori. Baina ez dago disko horretan, baina nahi kantu, laboaren gandik gehien harritu nagoen kantua da Sentiré de Grat, katalanez kantatua, Salvador Espriuren letrarekin. Eta lehen esan dut, nik lagoa ezagutu dut nun irratian jartzen zutelako, eta orduan, bueno, kantu ezagunen artean etzegoena Sentiré de Grat. Eta Sentiré de Grat deskubrimentu bat izan zen. Ja, urte asko pasata gero, kantu ez nun ezagutzen. Eta alde hori, kantu berriena, kanpoko poetak ekarriz, eta bueno, hemengoak ere musikatuz egindako lanak, netzako harrigarriak dira. Dauzkaten melodiak, kantatzeko modua, poemen aukerak eta bera sekulakoak dira. Oso indartsuak iritu zaizku. Mikel Laboa katedra, zuk zuzendu duzu, zuzendari ohia zara. Zer da katedra, Mikel Laboa katedra, zertarako sortu zen, zergatik? Unibertsitatean Iñaki Goirizelaia errektore zegoela, haren ideia izan zen. Eta nahi zuten katedra bat sortu, pixka bat normalean ikertzen ez diren arte eta arte herrikoi alor batzuk ikertzeko. Eta orduan deitu zidaten eta hitz egin genuen proiektua martxan jartzeko, egin genituen alako bilera batzuk eta hasi genuen. Gero Gipuzkoako diputazioak lagundu zuen eta oraindik jarraitzen du. Eta hor, alor zenbait, alde batetik ikerkuntza, ikasle, doktore gai eta gazteen ikerkuntza bultzatzen da, alor zenbaitetan,
bai triketisari buruzko tesi bat ere egin da, hori normalean unibertsitatean ezin da egin, dantzari buruzkoak, dantzari Oier Araolazak egin zuen bere tesia gurekin, orduan alor zenbait baztertuta zauden horiek, eta gero Mikel Laboaren obra bera ere aztertuko zuten baitesiak, eta gero beka batzuk ere eman izan dira, bai kantari gazte berriak beren lanak egiteko, musika, rock, gaur egungo gazte musikan, eta gero baita ere, musika landuagoan, landua, klasikoaren munduko zera ez, hor ere egin dira zenbait pieza, eta hor Euskadiko Orkestra jo zituen, edo Kuraia taldeak eta jo zituen, bai ganbera musika eta bai orkestrarako musika sinfonikoa edo hori egin zen. Lazkano, Kerkorekak, hemen puntan dabiltzan kompositorek egindako lanak. Horiek izan dira alor batzuk, gero erakusketa batzuk, Mikelen lanari buruzkoak, Itziartzu Bizarretak antolatua bat, oso xumea, baina oso erakargarria, Llaneseraino iritsi zen, eta, holako... Joko handia ematen du, Handia. Arrakasta izugarria izan da kantu horiek izan dutena, ereserkia bihurtzeraino, ez hori ere aipatu dugu. Hori da, arrakasta izan diren seinale behar bada, ze kantuak aukeratzen hasiko bagina asko dira, zerrenda izugarria da, gaur egun eskoletan, ikastoletan, erakusten ari diren kantuak. Hori da, arrakastaren seinale. Arrakasta eta arrastoa. Arrakasta momentukoa izan daiteke. Beste gauza bada arrastoa ustea historian eta ustea lehen esateko gogoakin geratu naiz, eta umorea egiten zuen horretan, baita ere egiten zuen, ez zaitez izan hain trascendentala, zegu oso trascendentala ginen garai hartan. Ez zaitez izan hain eskematikoa, askatu buru hori. Mezu horiek zuen horra azpian, nik oso garbi ikusten ditut, eta horrek arrasto bat egin du. Arrakasta baino askoz garrantzitsuagoa. Abestiak aipatu ditugu. Bai, abestiak aipatu ditugu. Eta zer nahi dugu? Entzun egin nahi ditugu. Ikusi ere bai. Eta ikusi ere bai. Xabi, zuk eman paso, venga. Tira, Mikel Laboaren abesti askotariko hoien alako zertzelada bat osatu dugu, eta ikus ezagun eta bereziki gozatu ezagun. Zegoa gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, teilatuan katubi. Baga bigaiga, laga bogasega, zaizui bele, armatiropu. Xirristi, mirristi, gerren aplat, olio zopak ikilisalda urru, edan edo klik, ikimilikili-klik. Gure hitzak esan, berriz esan, ez daitezela aztu, ez daitezela gal. Elur gainean txorian karinek, utzitako arrasto sail, ederra bezala. Hartu eta oztoz-ozto erantzi. Zein baino zein, ezta? Bata bestearen atzetik entzun, denak oso ezagunak, eta Juan Cruzuk esan bezala arrastoa utzi dutenak, eta utziko dutenak, eta guk ere zuen arrastoa gehiago jarraituko genuke,
eta badakigu gauzak gehiago esateko badituzuela, eta beste pare bat ordu dengo ginetekela, baina benetan eskerrik asko gaur hemen izateagatik, Mikel Laboari buruz hain barrutik eta hain benetan hitz egiteagatik, Juan Cruz Higuera Bide eta Juan Luis Zabala eskerrik asko eta nahi duzuen arte. Eskerrik asko.